Normalean arrainak edo formazio geologikoak ikusteko egiten dira urperatzeak, baina ondoratutako itsasontziak ikusteko ere egin daitezke, eta oso interesgarriak dira. Urpekari batzuek horrelako urperatzeak baino ez dituzte egiten. Avui tindrem la sort de fer un derelicte. I què és un derelicte? Un vaixell enfonsat. Palamoseko portuan gaude, Costa Bravan. Itsasoan barrena 1000 bat baino ez dago portutik Llosa izeneko harri ondoratu batera. Harriko eskorren ondorioz itsasontzi asko ondoratu dira. Guk orain ikusiko dugunak Boreas du izena eta etzen ondoratu, urpekaritza praktikatzeko apropos ondoratu zuten. Amb aquest anirem. Aquest és un bon barco. És un barco pensat per submarinisme. És tota una carcassa, molt còmodo, ja ho veureu. Urte guztian zehar, Costa Bravan egiten den urpekaritza guztiari esker, honetan adituak diren hainbat enpresa sortu dira eta oso zerbitzu ona ematen diete euren bezeroei. Kasu honetan, honetarako espreski eraikitako ontziaz ari gara. Bidaia oso laburra da. Itsasontzia hartu eta metro gutxira portuko ahotik atera eta ontzia lotu behar dugu. Bé, estem ben bé ja sobre el Boreas, sota nostre mateix i tenim la proa del barco. I la popa del barco la podeu veure allà amb aquella boia d'allà. Aquella seria la boia de popa. Baixarem pel fondeig de proa. És a dir, el barco està encarat al port de Palamós. Gaur egingo duguna ez da hasi berrientzako jarduera, hainbat urperaldi eginda dituzten urpekarientzat baizik. 30 metrora jaitsiko gara eta normalena da gorputzeko nitrogeno metatuak segurtasun kurba deritzona gainditzea, eta ondorioz deskompresio gunean sartzea. Hori saihestu behar dugu. Doncs el Boreas era un remolcador de la Segona Guerra Mundial, va ser després comprat per Panamà i al final va acabar a aquestes costes requisat per un tema de contrabando. Llavors va haver-hi un centre d'immersió que es van interessar per esponjar-lo i el tenim a 32 metres de fondària, doncs aquí ben posicionat sobre la sorra. Boreas poparekin ababorrera inklinatuta dago apur bat, itsasora begira, eta branka aurrekaldea, alegia, Palamosera begira dago. Bere azken bidaian 600 kilogramo haxiz zeramala Begur kosta inguruan gelditu zuen poliziak. Behin itsasondoan arrantza-ontzi baten sareak tximinia atera zuen. Aginte zubia 16 metrora dago, sakontasun gutxienera dagoen zatia da. Hemen, buiarekin aingura soka dago. Bertan lotzen dira itsasontzi gehienak. Fa 20 anys que està esfonsat i realment està preparat perquè els submarinistes puguem fer la nostra activitat. Bueno, hi ha una càmera d'aire a la part de popa que hi ha gent que li fa gràcia treure el cap i veure doncs, que podria respirar si volgués. Hogeita 10 metrora gaude eta ikuspena oso ona da, hori dela eta itsasontzia punta batetik bestera ikus dezakegu. La gent que fa vaixells enfonsats va per veure els vaixells. La història del vaixell, la sensació que et dona de veure una cosa tan quieta, tants anys al mateix lloc, com es va deteriorant, això crec que és el que dona el bon feeling amb tot aquest món del submarinisme. Urperaketaren alderik sakonenean, 32 metrora Boreas ontziaren helizea dago, eta honi esker egiten zituen ontziak atoilanak. Hain zuzen, Pelborn deitzen zen lehenengo, Bigarren Mundu Gerran Alemaniako flotaren parte zenean. Gerra amaitzean Amerikako Estatu Batuetako ontzidiak hartu zuen, eta USN 102 izena eman zion. 1960an Alemaniar ontzidira bueltatu zen,
eta minak bilatzeko erabili zuten orduan. 1989an saldu eta suntsitu egin zuten. Orduan, Panamako elkarte batek hartu eta gelditzen zitzaion denbora estupefazienteak garraiatzen eman zuen. Nola bukatu zuen, badakizue. 1988 bukaeran, Palamosko 2 urpekaritza taldek erosi zuten. Ondoratu baino lehen, urpekarien bizitza arriskuan jar zezaketen kable guztiak kendu zituzten. Ate, poste eta kendu beharreko guztiak kendu zen segurtasuna bermatzeko. Horri guztiari esker, orain barrura lasai asko sar gaitezke, bodegatik motorrak dauden gelaraino. Sí, aquest vaixell realment és un punt de reclam. Hi ha gent inclús que ve de fora expressament per veure'l i hi ha gent que es dedica només a fer immersió a barcos esfonjats, a vaixells esfonjats per la història que comporta el propi naufragi. És com si tinguessis l'oportunitat de tirar el temps enrere i de disfrutar d'un moment que va passar fa molts anys i que el veus allà parat i quiet i és molt màgic, vaja. Greziako mitologiaren arabera, Boreas iparraldeko haizearen jainkoa zen, haizerik bortitzenetan bortitzena. Gure kasuan alderantzizkoa da, Palamos portuan lasai-lasai dagoen itsasontzia. Inguru honetan azken mendeetan ondoratu diren beste itsasontzi batzuk ere aurki daitezke. 1889ko Lapax, belaontzia adibidez, edo Txeliz izenekoa, 1886koa. Ura hauetatik ibilita nabigazioko hainbat une historiko sorberritu eta zortea badago, objekturen bat aurki daiteke. Gure kostaldeko altxorrik ederrenetako bat ezagutzera baino ez gara etorri. Sakontasun honetan botilako airea arin amaitzen da, eta horrek igotzeko ordua dela adierazten digu. Ha sigut un dia molt bo, la visibilitat era excel·lent, a part era poca gent, hi havia bastanta vida per veure, o sigui que un dia per rememorar. Toni da uretatik irteten azkena eta emozionaturik irten da, naiz eta urperatzea hainbatetan egin duen. Ok, fantàstic, inexplicable. Orain ekipoa atera, Boreaseko buian lotuta dagoen ontzia askatu eta Palamoseko porturantz abiatzea baino ez da gelditzen. Heu de pensar que el Boreas, el vaixell que acabem de fer, és un dels 10 vaixells que tan sols podem fer a lo que és la costa catalana. Val la pena i aprofitem-ho que ho tenim aquí. Datozen ataletan itsasondoan dauden beste ontzi batzuk ezagutzea da gure helburua, eta ondoratutako beste itsasontzi edo pezio bat badago, askoz hobeto.